Mila esker, presidente anderea, legebiltzarkideok, lehendakari, sailburua. Bueno, ez da ni intentzioa eztabaida luzerik egitea eta ez da azalpen luzerik ere egitea, ze gai hau da laugarren aldiz ekartzen dugu eta, bueno, erabakia hartu behar da. Urriak 25 zergaitik ez dan izan behar, jai egun askotan arrazoitu dugu eta bertan bera utzi beharrean zergaitik ordezkatzea proposatzen dugun arrazoituko dut, hau da, zuzenketa zergaitik aurkezten dugun arrazoituko dut, azalduko dut. Jai egun bat izan detzaren arrazoia gizartearentzat identifikatiboa den ezaugarri bat goraipatu edo azpimarratzea da, eta beraz gure ustez herri hau identifikatzen duen ezaugarri nagusiena euskera da, zalantzarik gabe. Euskerak babesa behar duela behin eta berriz eta askotan aldarrikatzen dugu, ganbera honetan ere, eta gure ustez jai egun ofizial bihurtzeak babes hori sendotuko luke, eta egun horren inguruan gainera jakin badakigu ekimen ugari egiteko aukera ere sortuko liratekelako. Bestalde, herrigaren heinean, ez da hemen ezer eskutatzen ibili beharrik, herri egiturak eta bultzatzeko intentzioarekin hemen ere, ganbera honetan, hartu behar ditugun erabakiak nazio mailan izango duten eragina ere kontutan hartu behar dugu. Erkidego autonomoa ezin da izan Euskal Herriko beste lurraldekiko ente isolatu bat, ganbera honetan hartu beharreko erabakiek nazio eraikuntzarako ere balio behar dute, eta Euskal Herriko beste lurraldekiko sintonia bilatu behar dute herri egiturak eta sendotuz. Gure ustez, ekartzen dugun zuzenketa honek, helburu hori ere badauka, abenduaren 3 jai eguna izendatuz, Hego Euskal Herri osoak jai egun propio eta amankomun bat izango duelako, ero lukeelako. Pisuzko, bi arrazoi direla uste dugu, Euskal Herriaren ezaugarri nagusiana aldarrikatzea, hau da, euskera aldarrikatzea, eta Euskal Herriaren egituratzeari bultzada bat ematea. Azken finean, Euskal Herria ez da soilik lan eginez eraikitzen, jai eginez ere eraikitzen delako. Mila esker.